Begizare elkartea ikusmen urritasuna, retinosia bereziki eta ikusmen urritasuna duten pertsonak atenditzeko sortu zen. Eta, helburua afektatuak dauden pertsonen ongizatea lortzea da. Orduan horretarako arreta integrala eskaintzen dugu eta sentsibilizazioa egiten dugu gizartean. Oso gaixotasun eta egoera ezaguna izaterakoan oso baliogarria da zenbat eta jende gehiago ezagutu, guretako bizimodu errezagoa lortuko dugu. Eta ikerketa bultzatzea da hirugarren helburua, gaur egun gaixotasun hauek tratamendurik ez dutenez, ikerketan daukagu gure esperantza jarrita. Eta hori oso garrantzitsua da guretzako. Esan bezala, gure helburu garrantzitsu bat ere bada gizartean zabaltzea, sentsibilizatzea. Eta argi dago, sentsibilizatzeko oso modu egokia dela ikasleengana etortzea. Adin desberdinetako ikasleengana zuzentzen gara, ez bakarrik kolektibo hau, baina hau oso garrantzitsua da baita ere. Eta ume txikiekin egotea are gehiago. Ume txiki hauek hasiera-hasieratik sentsibilizatzen dira ez gaitasunarekin edo ezberdintasun dituzten pertsonekin, uste dut gizarte hobe bat lortu dezakegula. Gainera, oso entusiastak dira, oso entzuten dute eta jasotzen dira, eta oso zorionak dira. Ez dute gordetzen. Konpartitzen dute familia artean eta orduan jende gehiagora heltzen gara haien bitartez. Eta zenbat eta jende gehiago ezagutu gure egoera, gure bereizgarria, guretako oso lagungarria izango da. Orduan oso pozik.